Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Patxi Urrutia gure ohiko kolaboratzailea izango dugu, gaur egunean pil-pilean dauden gaiei buruz hitz egiteko. Besterik gabe, hasiko gara. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak osasunaren berdinketa heroikoa azpimarratzen du, argazkiaz lagunduta. Horretaz gain, Notiziaseko azalean, merkataritzak hilabetero Nafarroan 19 langile autonomo galtzen dituela ere irakur dezakegu. Baita debate fiskalak bi gizarte eredu konfrontatzen dituela Nafarroan. Osasunaz gain, beste kiroletaz ere aritzen da azalean Notizias. Alde batetik, Lagunak senketaren gorenean dagoela esanez, eta bestetik, Ruiz eta Patxak Tafallako krosa irabazi zutela atzo. Bestalde, konplexu ospitalario Nafarroako Unibertsitate Klinika eta Medikuntza Aplikatuko Investigazio Zentruko ikerketa kardiorrenala ere azaleratzen du komunikabideak. Bukatzeko, klimaren inguruko goi-bilerak negoziazio politiko zail bati ekiten diola dio, eta Nafarroako enpresak direla fakturak azkarren ordaintzen dituztenak. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titularra eta argazkia osasunak lortutako garaipen zaporedun puntuari eskaintzen dizkio. Horretaz gain, Nafarroan egunero etxegabetze bat egiten dela azpimarratzen du, alokairua ez ordaintzeagatik. Bestalde, uretan egiten diren erreskateen 40%, 65 urtetik gorako pertsonei direla ere esaten du azalean. Eta bukatzeko, dei bat 10 minutu berandu erantzuteagatik lanpostu publikorik gabe gelditu den pertsona baten kasua azaleratzen du Diario de Navarrak gaurko egunean. Gara egunkariarekin goaz. Lerroburuak azoka jendetsuenak 120.000 bisitari jaso dituela dio. Horretaz gain, Lakuak aurrekontuak izango dituela jasotzen du Garak azalean, Podemosekin itundu eta gero. Argazkian, bestalde, Argentinan Macriren aroa pasata, Fernandezek duen erronka azpimarratzen da, pobrezia murriztearen hain zuzen. Amaitzeko, egunkariak erreportaia eskaini dio Hondarribian euskara eta gaelikoa batu izanari, eta horren aurrerapen bat irakur daiteke azalean. Eta azkenik, erlezainek hobekuntza genetikoa bilatzen dutela esaten du Garak portadan. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Aste honetan, Gabonen atarian eta lan bazkari eta afarien egunetan, Nafarroako errepideetan alkohol eta droga kontrolak eginen dituztela dio albiste nagusiak. Horretaz gain, Nafarroako kultur produkzioa Durangoko azokara iritsi dela ere azpimarratzen du Euskal Herria Irratiak. Bukatzeko, Joseba Sironek Iruñeko udala finantza egoera honean utzi zuela azpimarratzen du komunikabide honek bere orrialde nagusian. Gaurko eta biharko eguraldi iragarpenak ikusiko ditugu orain. Gaur ipar partean zaparradak espero ditugu eta tenperaturak behera egingo du. Maximoak 11 eta 13 gradu artean ibiliko dira kostaldean eta 8 eta 10 gradu artean barnealdean. Mendebal ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bizi xamar eta ufadarik indartsuenak kostaldean eta Ebro ibarrean espero dira. Zeruan, hodeiak gailenduko dira egun osoan, eta itsasotik zaparradak sartuko dira tarteka. Kantauri isurialdean eragingo dute gehien bat, eta bereziki ekialdean. Elurkota 1200 eta 1400 metro artean egongo da. Bihar, abenduaren 10 eta asteartean, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta apur bat epelduko du. Goizaldetik aurrera, hodeiak gutxituz joango dira, batez ere hegoaldean. Eta horren ondorioz, lehen orduetan hotz egingo du eta izotza bota dezake barnealdeko txoko batzuetan. Kantauri isurialdearen ekialdean oraindik ere zaparradatxoren bat bota dezake goizaldean, baina berehala atertuko du. Goizak aurrera egitearekin batera haizeak hego ukitua hartuko du, ostarteak zabalduko dira eta epeltzera egingo du. Barnealdeko leku batzuetan goizeko lainoak luze iraun dezake, eta baliteke bertan tenperatura askorik ez igotzea. Goazen gaurko efemerideak ikustera. 1885 urteko abenduaren 9 Dolores Ibarruri jaio zen, pasionaria ez izenez ezaguna izan zen politikari komunista nabarmena. Egun berean, baina 1931 urtean, Espainiako Konstituzio Errepublikarra onartu zuten. Bukatzeko, 1964ko abenduaren 9 Paul Landers Rammstein taldeko gitarra jaio zen.
Gaur platoan Patxi Urrutia dugu, gure kolaboratzailea. Kaixo, arratsaldeon, Patxi. Baita zuri ere? Zer moduz? Ongi, ere? Bai. Enbertzegun besta izan da, gu beti besta dugu ez, baina, hau ere baino bereziak, egun bereziak izan direnez, oso ongi pastu ditugu, eta eguneko tarari lotuko gara berriz. Festa honi buruz, hola hizketan, ostiralean izan zen konstituzioaren eguna edo ospatu edo? Bai, ospatu ditugu, aste bat eskasik, ospatu Iruñeko besta, Nafarroako besta, eta Konstituzioan Estatu Espainiarrako besta, ez? Uni erten zaio autopista dela, ez da, zubia biaduktua dela, ez? Asko zare luzeago delakotz, eta jendea lehenbiziko egiten den lehenbiziko gauza, da begiratu ze egunetan erortzen dien, zenbat egun besta lotzen halko diren, ez? Eta ni harritu ninduena horreko hostilerian da, ikustea, ganitzen periodiko erostera, eta denda guztiak irekiak. Ostiralean? Bai, eroski eta olako denak irekiak. Hemen konstituzioak ez du alako eragina hundiriz, zergatik Madrilen badirudi unen inguruan mundua ibilki dela, eta hemen berriz egun arrunt bat besterik ez da, ez? Eta doika bezako gauza hundirik jendeen artean edo enpresen artean edo ez dago interesik hori aspatzen edo ez dutelakotz ikusten edo horren balioa ez dutelakotz ezagutzen, baina nahiko egun normala izan zen. Eta adibidez, egun hortan ere egin zen manifestazio bat, Euskal Errepublikaren, aldarrikatuz Euskal Errepublikaren. Bilbon egin zen manifestazio bat, nahiko jende poliki ibili ginenan, eta giro polita, eta gainera manifo horren gauz politena edo bitxiena izan zen pankarta dena emakumez, hautetsi emakumeak zeramaten lehendabiziko pankarta, ez? Eta horren inguruan, betiko asuntua hemen gure politikoen hiztegian sartua da hitzbet eta dena konstituzionalismo. Eta badirudi konstituzionalismo hau dela, ez dakit lehen erreligioten dagoen mistifikazio bat bezala, hori zalantzan jartzen alez den, eta dene badakigu gezurrutsa dela, ama berginaren birginatasuna bezala, gezurrutsa dela, baina denek egon behar dugu gezurrean ados, norabait ere geren buruak engainatzeko eta konstituzioa hori da. Gusten baduzu konstituzioa onartu zela, orain dela 51 urte, eta orduan gutxienez 18 urte zutenek boto eman zuten, 18 bat izan zen gainera orduan, demagun 18 urte, 60 urte kasik ditugu konstituzioa onartu zenetik. Eta geroztik, pensazu nola aldatu diren gauzak. Orduan ez genak egun ez da mugikorrik izan zitekeenik. Internetik ez zegoen oraindik ez da asmature. Eta geroztik jende gazte guztiak daude konstituzio baten menpean, non horri ez diote inolako atxikimendurik erakutsi, non ez duten inolako aukerarik izan horren inguruan eztabaidatzeko eta ikusteko antolaketa hori. Estatuan izan daiteken antolaketa, hori behar duen izen edo bertze bat izan behar duen. Guren bizitzan aldatu dire 50 urte hauetan kristoinak eta bi, eta konstituzioa betirako badirudi hor dagoela. Eta gainera aldarrikatzen dute konstituzionalismo hitzago itita behit ibiltzen da. Eta konstituzionalismoa gezurrutsa da. Hemen konstituzioi egin zen gaizki, etzen demokratikoa izan, zeren eta orduan zegoen, edo frankismoaikin segitu, edo arauak pixket aldatu. Eta orduan, ez zegoen aukerarik, gainera konstituzioi eztabaidan zegoenean, ez dakit Artzailuz edo Garaikotxea bere memorietan edo agertzen dute, non momentu batean mahai gainean jarri ziren 2 pistola, erantzuten. Autodeterminazio balime da, hauekin erantzungo dugu. Osea, horren inguruan, gezurran handi bat badago konstituzioaren inguruan, non, nahi dizkiguten gezur batzu sartu. Bire, horren inguruan, baditugu zenbat kasu aldatu eginda konstituzioa. Baina noiz egun eta 35 artikuluan aldatu da, orduan artikulu hortan zer dagoen orai? Orai dago, zorrak balin bat dituzte bankuak, estatuak, pobreak edo gizartea sozialki antolatzea baino lehen berde bankuen zorrak kitxatu. Beraiek ez dut egin, estatuak ez ditu egin bankuen zorrak, ez du import. Gu gara bankuen zerbitzurako. Ez dago dirua edo antolakuntza
jende guziendako, baiziken eta dena behar dugu guk antolatu bankuek aberasteko. Eta hori da, konstituzioak aldatu zuen puntua. Inorekin komentatu gabe, inolako eztabaidarik gabe, eta inolako referendumik gabe. Eta teorian, konstituzioan hartzen ez duguna, komen gara oso gastuak. Kusten dugu, konstituzioa onartzen dutenak, gezur utxean hartzen dutela ere. Bertze gauzatxo bat. Hauek erraten dute, konstituzioan agertzen da, Espainiar guziak badutela etxe bat duina izateko. Eta espekulazioa baino lehen, zerbitzua dela. Zu begiratu zure inguruan eta ikusiko duzu non dauden etxeak eginak zerbitzu bezala, eta non dauden etxeak eginak konstruktorei eta espekulatzaileei ondasunak emateko. Pues, oide gure konstituzioa, oide erraten duten konstituzioa, eta gaurko gunean dakon eztabaida handia, konstituzio horrek ez duela balio, eta agertu da oso ongi Katalunia. Ikeratu egin dire. Badago berze xehetasun bat ere, polita dena konstituzioaren gaiarekin. Zergatik konstituzioen arabera, erregea izan behar du lehengo erregearen seme zaharrena. Eta orai agertu da erregearen seme zahar bat, oraiko erregearen anaia, erdi anaia, baina zaharra okoa, eta horre beharko luke, Juan Carlosen semea, eta horre beharko luke izan errege. Eta ostatu batean ari da kafea zerbitzatzen. Bastarta denez, baina konstituzioan ez du erten bastarta ez dutela eskubide hoi. Errespetatuko balute, beraiek hain bertzea aipatzen duten konstituzioa, orai exigitu beharko zuten errege aldatzea bertsoi delakotz primogenitua. Hoi da, etxeko semia, hoi da, beharko lukena etxeak kudeatu, ez? Erakusteko pixket nola antolatzen dituzten, zenbait gauz, nola antolatzen dituzten, sinestarazten gaituzten, egiak balira bezala tratatzen dituzten bertze gezur, eta karo, baina nola edabide guztiak hor dituzten beren mesedetarako, jendeak azkenean sinetsi egiten ditu horrelako gauzak. Eta nik uste dut daudela ejemplurik handiena, konstituzioarena, bertze gauzatxo bat, errege hor dugu, errege, Forbesek. Forbes da munduko aberatzenak, kontuak ematen dituen revista espezializatu batek. Horrek erraten du, Juan Carlosek baditule 2.000 milioi euro gordeak. Dena gordeak atzerrian. Eta ez da deuspasten. Eta nondik atradu diruei? Dena lapurtuen. Hoi bai badakikul. Eta ez da ezer pasten, eta erregea goiti eta erregea beiti, eta bera salbatu du Espainia, eta berak egin du, eta bera, hoi gezurra da, hoi dene badakita gezurra dela. Erregeak ez du deus egin, erregea, eberaztu besterik ez zuen egin. Gaur izan zuten, animeleko problema, zergatik dimisio orkestu zuenean errege zaharrak, errege gaztea patzeko, pues orduan, zer gertatu zen? Pues momentu batean, gelditu zen kobertura legalik gabe erregea, zergatik konstituzioak erraten du, que el rey no es responsable. Erregeak lapurtutare ezin duzu juzkatu. Hiltare zuk ezin duzu juzkatu. Tako, lege guztien gainetik dago. Jainkoa bezala. Hoi demokrazia ez dut uste demenik, baina, bueno. Eta, karo, pues hori, eta momentu batean konturetu ziren erregea zegoelek koberturari gabe, eta tarrapatak egin zuten lege bat, 24 ordutan, estaltzeko, berzaren hor nahi salaketa bat jarrita, tribunalak onartu egin beharko lukete. Zeren eta, bueno, pues lapur bezala salatzen bazuten, eta aita bezala salatu zuen, hori erranduten kamarero hoi, delako berak erten baitu, bere erregearen semea dela. Eta badirudiala dela, ADN-ko frogak eginte, uneko 89 ematen du baietz. Bueno, pues hoi dena da gure konstituzioa, hain aipatua dena azkeneko egun hauetan, ez? Eta, bueno, pues uste dut, zenbaitzuk sikera badaukagu salatzeko aukera, eta, bueno, gaurko gunean dena beharko zen berjarri, mai gainean, eztabaida sakon batekin, eta azkenean erabaki botoen bitartez, erabaki eta gehiengoak irabazten du, eta jazta, eta gu nahi bali madugu, bertzea herri bat izan, eta Espainiatik alde egin, pues geldituko gara hemen, eta kitxo, baina noi guk erabaki behar dugu, eta ez, orain dela 50 urte hil ziren zenbait jendek, ez egitena zertzen internet baino sortzeko zelako. Eta nola ziteken, bueno, pues horrelako gauza bat dire. Eta
hau harrigarria dena da, zen olako habilidadea duten edo zen olako podoria duten edabideen bitartez, guri sinestarazteko nahi dugun guzia. Lehen apez esartzen gintuzten animeleko gezurrak, orai berriz zenbait politikariek ari zaizkigu, eta kasu honetan konstituzionalistak, bere burue konstituzionalista duten guziek, beraiekin edozeinak eztabaida dezake ikusteko gezur hutsean nahi direla, eta egiten duten planteamendua konstituzioari buruz, ez dela beraiek eraten dutena bertze bat dela, eta konstituzio hau oso antidemokratikoa dela, eta gainera ez duela balio, Katalunian ikusten ari gara, dauden arazoa konpontzeko edo dauden arazoa irtenbide bat emateko. Nik ez dut erten Katalunia izan behar duela independentista, baina nik bai erraten dut Katalunia eta Euskal Herria beraien etorkizunaren nagusi izan behar dira eta beraiek erabaki behar dutela, nola eta noiz nahi duten, non eta nola bizi nahi duten. Eta hoi da, beldurra ematen dietena konstituzionalista hoi, gezur baten gainean daudelako dantzan beti. Konstituzioa hola pixka bat alde batera utziz, zubi hontan ere ospatu da Durangoko azoka, eta kriston, badirudi jendetza joan dela era. Arrakasta handia, itxarotzekoa da eta pozteko ere bai, zergatik gure kultura eta gure sormena, sorkuntza, handia delakotz ez, eta hor agertu den bezala, erratu dute, 6 milioi euro. Impactu ekonomikoa sortu du. Eta gero, egunte hoi 1000 personaia azkeneko egunak kendu gabe bilduta zeudela, eta oso ongi dagoela berritasun haunitz aurkeztu direla, eta antolatzailea behintzat oso ongi, eta gainerako guztiak ere oso ongi, oso pozik egon behar dugu, azken finean gure kulturaren sendotzea, baita horrelako feria bat, horrelako azoka bat, nonera kosten duzu, bai gure kultura, gure idazleak, gure musikariak, lanien ari dire, eta gure herri bizi, eta kulturalki oso aberatsa dela, azken finean, lehen jende guztiak lan egin behar genuen lan aitzurrakin, bizi irauteko eta gaurko egunean, bertze modu berrian eta gaurko egunean beharrezkoak diren edo beharrezkotzat dauzkako orain bertze gauz gehien bat kultura, irakurtzea, musika entzutea, horiek denak zen olako lana, zen olako aurrera pausuak ematen ari dire Euskal Herrian erakusten du Durangoko azokak, eta lehen oso jende gutxi gaten zen, baina orain gero eta gehiago, eta gure Euskal Herria eta gora gure Euskara, eta gure kultura, hori da ispilua, eta horren ispilua. Beraz, uste duzu Euskal kultura osasun honean dagoela? Edo ez da igual pixkat oasi bat bezala hau Durangoko azoka? Bai, erraten dute, hainbertze gauza jakintzuek, nik horren inguruan ez dakit dutik ere bakarrik tarteak haula irakusten dutena, baina dena den horrelako zerbait izatea oso interesgarria da. Oso interesgarria da hoi adibidez, eta ertizu, hemen herri bat badago. Baina oso interesgarri izango dara datorren igandeko, horai kotxean nintorrela, egon izan zuten pixket, Gipuzkoako bertsolari txapelketa da. Eta horrelako eginkizunik ez dago Europa osoan egiten. Horai Gipuzkoako bakarrik arratsaldez da naski, baina lehen hori goiz eta arratsaldez 8 ordu segidan 10.000 persona mugitu gabe, aho zabalik bertsolariak entzuten, horrelako gauzak, gu geren herria eta geren kultura eta geren izaera lan zen bagoaz, horrelako gauzen bitartez, pixkanaka, baina oraindik pausu handia ditugu egin beharra, Euskaltzaindiak orai bete ditu ere egun urte, baina gauz asko bat ditugu horrela egiteko eta aurrera eramateko. Baina, pixkanaka ari gara eta ez dakigu linguistak erraten dute oso manso bazile, oso gaizki horrelako pausuan. Ez dakit nola, baina, segituko dugu dena den borrokatzen, azkenean ez da bakarrik borroka, da disfrutatzea, gureaz. Gureaz disfrutatzea eta gure kulturan bizitzea, hori da kristoina beraztasuna, eta hortan segitzen dugu, eta pozik, eta hor dugu Euskaltzaindia egun urte, hor dugu adibidez, datorren igendian izin den Gipuzkoako bertso txapelketa, hori izan dugu asteburunten Durangokoa, eta gehiago behar da, gehiago egin behar dugu. Gehien bat, gehiago hitz egin behar dugu euskeraz, leku guzietan eta gure hizkuntza aldarrikatu egin behar dugu. Oraindik gure adineko jendeak haunitzetan euskaraz hitz egiteak hasik ateratzen zaitzu barkamen eskatzea.
Ez, jodezu, baina zer demonio da, ez algara gure herrian, Euskal Herrian, ez algara Euskaldunago betidanik. Baina nola hain geizki tratatu gaituzten eta hain sakonki jazartu duten gure hizkuntza, pues baditugu zenbait kompleksu, barneraino sartu eia gure odolean hasie dabiltzarak ez. Baina, bueno, pues hor gabiltza eta horrelako gauzak usi behar ditugu eta horrelako gauzak egiteko balio duen herriak, balio handiko herria da. Horretaz gain, bueno, Patxi, etortzen zaren aldiro hitz egiten dugu pixkat ere pentsioen inguruan, ez da hor zuk duzun borroka bat edo? Bai, badakizu zer pasten den, hemendik orain berehala joango naiz konzentraziora. Astelenero 12 izeten dugu konzentrazioa eta, bueno, eta hortaz behar dugu, astelenekoa behar dugu babestu goiz arratsaldez hor egin behar dugu aldugun guzia egun hau mantentzeko, ez? O manifa hoi mantentzeko. Eta, bueno, gertatzen dena, claro, pensioen gaia da. Eta pensioen gaia gainera orain dimensio berri bat sortu du gure inguruan. Hau da, Frantzian. Frantzian, Hortzilerian, animeleko mobidak izan ziren, pensio duin batzuin alde, pensio aldaketa bat egin nahi du lehen ministroak, presidenteak, eta horren kontra agertu dire langileak, bueno, gehien bat, garraio langileak, eta horrek egin du trena guztiak gelditu direla, eta Frantzia gehiena gelditu dela, ez? Zer gertatzen da? Bueno, gertatzen ari dena da, kapitalismoak diru gehiago nahi duela espekulazio gehiago egiteko. Baina ez bakarrik hemen, ez bakarrik Frantzian, mundu osoan. Eta hor, nola diru gehiago beraiek eskuratu? Dagoena bilduz, dagoena denen artean banatu dagoena bilduz, alik eta gehien beraientzako. Eta orduan hor dugu pentsioen gaia. Badakite badagoela dirua pentsioetan. Zerengatik, gaurko gunean pentsioak duina dire, nahiko baldintza honetan daude, eta, bueno, pues, horren aitzakiarekin, oraindiko pentsioetan sartuek ez direnei, erraten dute, beharko ditugu aldatu zeren pensio hauek sobera onak dire, honegiak dira, eta hauek aldatu egin behar ditugu pensio hauek. Zerengatik zuek diru asko baduzu eta begira. Gero, igual, ezpeituzu izanen, orai ekartzen gaituzu guri guk gordetuko zaitugu, hau da, kontu bat bezala, aurreginenean olako kontu kontatzen zizkiguten, gezurret ziren, baina, bueno, poliki entretenitzeko, bueno. Eta orduan, guk gordetuko zaitu diru hau. Eta hemen 40 urtetara, igual asko zera hundituko da kapital hau, eta orduan dena emango zaitu zuei. Eta jende badoa lasterka, tarapataka, gero, gobernuek babesten dute, zerenta zerga ordaintzeko orduan, hor onurak ezaten dituzte, beherapena badituzte, eta, bueno, pues, gezur horretan bizi gara. Erran ez du karri zure dirua, eta nik horretako zaitut, eta zuk ematen diozu dirua, eta egiten diren proposamenak eta hortarako erosten dituzte ekonomilariak, soziologoak, filosofoak, eta horiek egiten dute txostenak erranez, pensioak ezingo dute iraun ez da zeurtetik aitzinet. Gezurre, beraiek erraten dutena, eta hau da egia da hau, dirua mai gainean jartzen duzunean. Hoi da egia, beraiek ematen dizu mai gainean utzite, kudeatu zu 50 urtetan. Eta horiek lehenbiziko puntua egiten dutena da, nik eguneko bata, dirui kudeatzeagatik eguneko bata kobratuko dut. Horiek bai negozioa dutela, lehenbiziko egunetik. Eta horiek bilatzen dute gu negozio beraiek ematea. Eta eguneko 60 eta gehiago ez da kobratzen. Pentsio pribatuek eguneko 60 ez, eguneko 40 galdu egiten da. Azken finean, krisia egiten dute, izten dire enpresak, kiebra egiten dute, ez da gizar. Eta, karo, jendea tontuak zarari gara, karo, egun guzi zari zaizkigu edabideetan horri buruz izketan. Eta guk galdu egiten gara, jendea galdu egiten da, eta jendeak, hombre, duro bat balimadu, gaina norendako ari direia, hombre, egoera polit batean dauden jendea zerengatik, 8 egun, 9 egun, 1000 euro irabazten duen personak ezin du baztertu dirurik ondoko pentsioetarako. Eta hor gabiltza. Eta hori da gertatzen dena. Pentsio pribatua sistema da lapurreta. Lapurtu nahi duen guziak, ardezala horrelako pentsio bat. Eta sinesten ez badu ni erraten ari naizena, sardadila interneten eta bila dezala ze pastu den Txileko pentsioekin. Pinotxe etorri zenean, dena pribatu izatu zuen.
Gero, milaka txiletar, eta oraindik hor daude aldarrikatzen kalean egun hauetan, hainbertze hildako tartean, eta hor daude, pensio duin batzuin eske. Pensioak, ez da duinak ere, pensioak. Erengatik, karo, diruak, pensioak, diruak obratu dute, oie, desagertu egin dire, oie, nola itzuliko dire, orai zuri diru ematen, nola utzi ninduzun, orai, nunetek hartzen dizut, inork behartzen ez baduz, nik kiebra egin dut, eta orden bidezazu, suerte txarra izan zen, eta enpresak utxe egin zuten, eta jazta. Eta hemen ez da zer pastute, hortan gabiltza pensioekin. Eta hor, kontu zibili behar dugu, ez dugu utzi behar pensio pribatuak sortzen. Ez dugu utzi behar, hoi, behar dugu hortik gugandik urrundu. Nahi balin dugu, zartzaro duin bat izan. Eta karo, hemen gertatzen ari dena da, borrokatzen ari gara pensio on batzu ditugunak. Ulertzen duzu, pensio duinak, behintzat. Eta karo, hemen fabriketan ibili den jendea, pues orai pensio duin batzu baditu. Eta karo, orai gure ondotik heldu direnak, espabila daitezela, hasi daitezela pensatzen zer den sistema hau, zeren eta beraien etorkizuna tartean dago, baina inork ez dezala sinetsi pensio pribatuetan. Inork ez dezala bere dirua inoren eskutzi. Kudeatuzuk, sartu banko batean bedere. Baina zuk ez utzi inor zure dirua kudeatzen. Zuk gordetu zurea. Eta hau nahi dutena da, poliki hartatu, karri zure dirua. Eta zuk ikusi duzu norbait ez uste badiozu 1.000 euro gero gibeletik heldu zaizkitzule, tori, 20 urten buruen, torriko zaizkitzuek erratera ez, hau zuria da. Orduko eskapatu eginen dire zuri hori itzuli baino lehen. Eta horretaz gain ere, orain ari dira Madrilen, klimaren goi bilera egiten, edo? Hemen ere, arazoa berdina da, kapitalismoaren sistema da, ze sistema bizi gara. Gu bizi gara sistema batean non importantea da, gutxi batzuk aberastea. Eta, orain klimeekin zer gertatzen ari da, ez dugula natura errespetatzen. Gure lehenagokoak, pensazu, eta gu bastandarra garen hor, badakigu ongiaski, gure inguruan nola mantendu den eta nola gordetu den inguru girua, eta nola tratatu den. Bueno, pues gaurko egunean kapitalismoak nahi du hoi dena erabili bere kontu zenbakiak hobetzeko. Eta hoi da gertatzen ari dena, eta ze pasten da, gaurko egunean natura mantentzea, natura errespetatzea, hoi ez da. Horrek ez du negoziorik, horrek ez du dirurik ematen. Eta horrengatik dena xeatuz, horti bai ateratzen dituzte etekinak, eta hortan ari gara, eta gaurko egunean xeatzen ari gara gure mundua. Eta bueno, pues, hemen ere berdin gertatzen da konstituzioekin bezala, hemen ere gezurretan tonto batzuk hartzen gaituzte, eta gu tonto batzuk bezala erortzen gara. Zerengatik eratzen dute, bueno, progresoa, baina progresoa dago etorkizunaren kontra. Gutxi batzuen dako progresoa da gero eta diru gehiago hartzea. Ez da, berazke, ez dutelakoz gastatzen. Baina hori da, eta horrari gara egiten gero eta gehiago enpresa gutxi batzuk gero eta gehiago ari dire biltzen, eta bueno, eta espekulatzen ari diren konpainia handi horiek, eta horiek denak hor daude tartean. Eta karo, badituzte bitartekoak gainaroi segitzeko. Argi enpresa, zintzu dire hemen Estatu Espainiarrean. Argia? Iberdrola eta Bertzea. Agertu zen, zaitorriko izena. Agertu zen, bera zela Estatu Espainiarrean gehien kutsatzen zuen enpresa. Ondoko egunean, periodiko guziek, izan zuten horri bat berdina. Estatuko periodiko guziak, haundi guziak. Zertaz, ordaindu zuelakotz, eta gero Madrilko hau, kumbre hau edo, gailur hau, egin dute, beraiek ordaintzen zuten, subentzionatzen zuen olako galdure. Zer da, berak direlakotz gehien naturaren kontra daudenak, baina nolapait ere aurpeia garbitu behar dute, eta bueno, horrelako gauzen bitartez egiten dute. Erran nahi dut, ari dira kudeatzen gure egoera, etorkizunean sinesten ez dutenak, edo horrelakoetan dabiltzanak, bezazu hemen Euskal Herrian, Zubietako errauste. Errate dute, horrek animeleko kalteak egingo dituela, berdin da, eta gero, gaten dire bertze zenbait lekutara non nahi duten agertu,
munduko babesle handienak eta importantenak direla, ez? Eta horrelako, sistema da hemen, eta gero gainera kontzientzia txarra sartzen digute biztanleoi. Arazoa beti da gurea, biztanle pobrena. Zer da, bueno, pues, beraie bizkitartean hartzen dute, handia, eta guri kontzientzia txarra gazten gaitut horren inguruan, baina problema ez da, zuk zenbat kutsatzen duzu. Problema da, enpresa handi horiek kutsatzailea direla sortzez. Eta kutsaduraren gainean egiten dutela negozioa. Eta zu bezala komunitzak egiten alduten nahi dutena. Azken finean, periodiko guzietako lehenengo horria beraiek erosten aldute. Zu pankartatxo batekin igual agertzen otzara eta zure barridiak erikusiko zaitu, ez? Baina hortik ez zara pastuko, eta hori pasten dena. Eta karo, kapitalismoa dago horren atzean, munduari buruz pentsatzeko bertze modu bat. Edo mundua da ongi bizitzeko, edo mundua da marko bat, non espekulatzaileak agintzen duten eta beraien helburu bakarra da, beraien gerota diru gehiago kudeatzea. Ez dakit ez zait bururatzen oraintxe bertan beste gairen bat horrela zurekin komentatzeko? Ez, bueno, Estatu Espainiarrean zenolako aurrekontuak izango ditugun denak horri begira gaudela, eta, bueno, hilabete unten ere ERZ-eko burua ja atratzen halko den edo ez kartzeletik onartuko duten bera ezin duela egon kartzelian kargoa delakoz, eta horrek markatuko du pixket agenda, datorren asteko agenda. Eta, bueno, hor gertatzen ari dena, preso politikoa badaudela Estatu Espainiarrean, eta ez nola nahikoak. Nahi dut hor kargu importantia dituztenak, Puigdemont adibidez Kataluniako presidente izan dakoa, atzerrian dago, igesian dago, eta horrelako gauz ikera ulertezinak gertatzen adirila hemen, eta hoi denare hor dugu, eta ja nora doazien horrelako gauzak. Eta hor tartean badago izan daiteke, onartzen ez bada gobernu aurrera ateatzen ez bada, ze gertatuko den, edo atratzen badare zenolako gehiengo izango den, edo ze demonio pastuko den. Baina, politikari, eske gainera gaurko unien badaude hor, politikariek beste interesen menpe, hori izebera, erraten dugu, beraiek badutela, almena ez da izerrakiteko kapitalaren inguruan daudenak baina. Azken finean, guk behar dugu gizarte antolatu eta gure onerako eta gehiengoen beharrei egokituz. Eta ez horrela segitu. Eta lehen pastu zena Bartzelonan, Katalunian erreferendu egin nahi zuten egun hartan, berritzera horrelakoak agertuko dira. Hor utsun handi bat dago, konstituzio hau usteldu dago, baina zarkitu. Usteltzen hasia zen lehenbiziko momentutik, eta Kristuin kiratsa darama. Kristuin kiratsa kartzen gaitu gure ingurura. Desagertu egin behar da, bertze berri bat egin behar da, non oraiko orduan onartu ez zuten jendeek, parte hartuko duten oraikoan, eta jendioek emango diote edo baimena edo ezetza. Baina bertze printzipio batzutan oinarrituz, eta bertze eztabaida mota bat lagunduz edo babestuz. Uste dut, lan ikeragarri badugula oraindik ere gizarte hau aldatzen, baina, pixkanaka edo dena den atzera egiten ez dugu, eta momentu batean ere aurrera bi pauso ematen alditugun atzera bat emanta gero. Mil esker, Patxi beste behin ere, horretzagatik, eta horrengoan hitz egingo dugu datozen gai hauetaz. Bai, pentsatzen dut egun hauetan gauza asko gainera aurrekontu guztiak eror daude tartean, eta gai potoloak eta interesgarriak izango ditugula berritzen eztabaidan aritzeko. Oso ongi izan, urdura arte. Dale, igualmente. Aste honetako agenda errepasatzen bukatuko dugu. Abenduaren 11an, asteazkenean, 7:01 gaiztoenak antzerkia egongo da arratsaldeko 8:00etan Nafarroako antzerki eskolan. Sarrerek 8 euro balio dute. Horretaz gain, abenduaren 13an, ostiralean, Kondestable Zibiboxeak hartze Joxan Oroituz errezitaldi poetiko musikala euskaraz hartuko du. Andoni Salamero, Michel Dukau eta Caroline Philipsen eskutik. Arratsaldeko 7:30etan hasiko da eta sarrera librea izango da.
Larun batean, abenduaren 14ean, goazen 6.0 antzerkia egonen da Lizarrako Los Llanos zineman, eta sarrerek 11 euro balio dute. Bestalde, urtarrilaren 5 arte Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero arratsaldeko 6etatik 8:30 eta sarrera librearekin. Urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan bisitatu nahi duen guztiarentzat. Horretaz gain, urtarrilaren 12 arte, Baluarten Star Warsi buruzko esposizioa dago eta sarrerek 8 euro balio dute. Orain eta saioarekin bukatzeko, Zetakek Durangoko azokan diskoa aurkeztu zuenez, talde honen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoa gaurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperloze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Estan eren txiste bat, tau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarren ari honena, esan du batek iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Zu berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen. Bide lagunak, infernuan, zeruan baino lehen. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura.